Bideo tutorial honetan ikusiko deuna da nola gehitu ikastaro honetan hemen agertzen bezala, gure ikastetxeko posta, hau da, Fimbrarako esteka bat, eta baitaren nola gehitu gure ikastaro hasieran bideokonferentzi egiteko gela bat. Kasu honetan, Jitsi bideokonferentzi egiteko aplikazioko gela bat, batenak gure ikaslekin hor sartu ahal izateko. Bai, ikuste zuen bezala, bideokonferentzina, jartze bali mat bideokonferentziko gela bat, da aldez aurtiken adostutako data baten elkartzeko ikasle talde osokin, hau da, talde osoi klase bat edo emateko, edo bestela tutoriak edo feedbackak, imaginatu erronka baten gabiltzela, eta bakarri nahi dut gelako talde jakin batekin, hiru ikaslekin, hiru ikasle deituko nituzke bideokonferentzia adibidez, beraiekin bakarrik hitz egiteko, orduan txoko hau hemen jarriko dugu. Nola gehitu gure ikastaron bai bideokonferentzin txokoa edo baita ere gure ikastetxeko postarako esteka. Goazen ariketa egitea, hemen dako ikasgai bat, foro bat, eta beti bezala ikastaro horta junezkio, zingotena da aktibatu edizioa. Hemen goran, aktibatu edizioa, eta adibidez, gehitu nahi bali mat posta, gure posta hostak ezer, bakarrekin behar dena gehitu baliabide bat, eta aukeratukot URL-a. Hemen jarrikotena da, posta, nahi bali muzik jarri Fimbra edo dana dala, eta esteka hontan, gure postako esteka jarrikot, hau da gure postara sartzeko, da posta.tolosaldea.com, kopiatukot esteka, hemen jarriko dut, eta, listo. Ez dauke bestik. Egia da, posible detela jartzea, editatu irikializatea beste leio baten, edo, guaingoz, ulaxi utziko dugu. Jakintzazue posta erabiltzeko, ikastetxeko erabiltzaile guztik, badeula erabiltzaile kontu bat, irakaslek eta ikaslek, eta badazkeula baitare taldeko posta kontuk. Ez, adibidez, irakasleak@tolosaldea.com, baina, adibidez, informatikan, bat.is3@tolosaldea.com, posta zerrenda existitzea, hau da, is3ko ikasle guztiri bialtzeko. Posta zerrenda oidenak dauzkezue Moodleko Fimbrako ikastaron, Orduan, postara ikusi dezue, ez dugu jarri inungo deskribapena jartze izango nuke, adibidez, zerbait irakasleari, ez dakit irakasleari, edo norbaiti zuzenean, idatzi nahi izanez gero, erabili posta. Jarriko erakusteko deskripzio ikastaron, eta gorde eta itzuli ikastarora. Horren deskripzioa hemen daukezu. Postara erabiliko genuke, mezu bat, partikular bat bialtzeko norbaiti. Goazen Jitsi, goazen bideokonferentzi bat iteko. Orduan hemen gertatzen eguna da beste hainbeste. Gehituko baliabide bat, orduan baliabidea baita izangoa URL-a. Izenan jarriko jot bideokonferentzia, adibidez, edo nizuna jarri, eta adibidez hemen jarrikotena da, moduloko, edo arronkako, ez dakit nizun bezala, moduloko bideokonferentzia, aretoa, sala, gela, nahi zuen bezala. Horren, estekan ze jarri, nola jarri estekan. Hortako, ingo deuna da, Jitsia jongo gea, eta sortukotena da, lehenengo aldiz, start a call, ingot, eta hemen jarrikot nire gelaren izena. Imaginatu dela mekanik, galdarra gintza. Soldadura galdarra gintza, berdina. Soldadura, imaginatu,
soldadura, eta jarrikotela bat SG2, modulo 0, hiru, esan bat. Hau da, izena jarri, adibidez, jitsi hau da, herramienta bat, interneten dauen herramienta bat, orduan mundu guztiako baliona. Orduan, jartzalimat, areton izena A bat, adibidez, jartzalimat planet, segurazki badaula mundun beste talden bat, areto hoi erabiltzen nahi. Dana, orduan, posible areto horta sartzea planet izenekoa, eta jende pilo bat, otea. En cambio, jartzalimat, soldadura bat SG2, modulo 0, hiru, eta atzetik jartzen bine TLHI, oso zaila da norbetek izen hori asmatzea. Vale? Orduan, sartuko naiz, aretorta. Eta bakarrik inporta zaitena da, goiko esteka hau, ikustezu, goiko esteka hau hartu, kopiatu, bai, ikastaroa jongo naiz, eta hemen kopiatzea, esteka hau, bai, nire aretona. Orduan, beste gabe, ingotena gordeta itzuli ikastaroa, eta hemen daukezue bideokonferentziko gure aretoa. Bai, sartuko naiz edizioa, zen ustet moduloaren bideokonferentzia aretoa, ez dut checkboxa aktibatu eta atzeit ikastaron azaltzen. Bale, checkboxa aktibatukot, hemengo testu hau ikastaron agertzeko. Bale, orduan, ikaslea edizioa desaktibatukot. Bueno, ikaslea etortze balima da asignaturara, bada modulora edo erronkara, guaingoz azaltzeizkio, berrien foroa, beti bezala defektuz azaltzean eta irakasleak gure oharrak eta bertan jartzeko erabiliko deuna, ikaslek ez du ezin hemen ezer jarri. Foro lehendik sortuta dakeuna, ikasle irakasle arteko harremana sendotzeko, da denok parte hartze deuna, eta posta eta bideokonferentzina. Orduan esango genuke, bihar 10:00, adibidez, berrien foroan jarriko nuke, ostiralean 10:00, bideokonferentzi aretoa mesedez Maider, Iker eta Maite. Bai, klikatuko lukemean, eta bideokonferentzi aretoa jongo lieke eta elkartuko lieke bertan.